bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Ezoiko kinka izan zen duela 2 aste egin genuena, Zaldibarko auziaren inguruko audio dokumentala, baina ohiko formatura itzuliko gara 10. saio honetan. Eta, ohi bezala, azken egunotako albiste nagusiak errepasatuko ditugu. Nazioarteko Energia Agentziak argindarraren ekoizpenari buruz argitaratu duen azken txostenaren arabera, 2025erako berriztagarriak izango dira argindar iturri nagusia. Gaur egun ikatza da lehena zerrenda horretan, baina IEak aurreikusi duenez, haren erabilerak zertxobait behera egingo du. Zubietako erraustegiak 2000 aldiz gainditu zuen gehienezko kutsadura muga 2020an, Ekopoleko irakasle talde batek ondorioztatu duenez. Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailburuak gezurtatu egin du Ekopolen txostena, eta alarma soziala zabaltzea egotzi dio. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak ere gezurtatu egin du txostena, eta esan du Zubietako erraustegiak zorrotz betetzen dituela ingurumen baldintza guztiak. Eta 2025 aurrera konbustio autorik ez saltzea onartu du Europako Parlamentuak. CO2 isuriak murrizteko egin duen araudi berriko neurri zehaz bat da, eta 27 estatukideen onespena falta da araudia onartzeko. Azkoienen eguzki plakak jartzeko ingurumen baimena jaso du Iberdrolak. Azaldu du 370 megabaiteko itziko dituela, eta atmosferara 317.000 CO2 tona gutxiago isuriko direla horri esker. Parkea eraikitzeak 240 milioi euroko gastua izango du. Antzemango zenutenez, itzuli da kinka ohiko formatura, baina ez da itzuli den bakarra. Izan ere, otsoak ere itzuli dira Euskal Herrira, eta ez bake-bakean bereziki. Gaur kinka podcastean, otsoen itzulera, nork babestuko du nor? Eta mamiari heltzeko Olatz Artola dut alboan, kaixo Olatz? Kaixo Nagore, zer moduz? Ondo, eta zu? Ondo ni ere, ikasteko gogoz. Ze iruditzen termino bat ikasten badugu? Primeran, ze termino? Uxaldia. Uxaldia eta nondik dator uxatzetik? Uxa hori esaten die nire amonak ardiei behintzat urrunarazi nahi dituenean. Orduan aldegin arazteko edo erabiltzen du berak, pentsatzen dut uxaldi hori uxatzetik edo etorriko dela. Egia esan, ez dut horretan pentsatu, baina kaso izango da bai. Izan ere, uxaldia eiza mota bat da, bereziki eiza larrian erabiltzen dena. Eiza larrian eta horrek zer esan nahi du? Begira, gaur ikasi ezakegun beste hitz bat. Eiza larria animalia handien eiza da. Ados, hori ikasita orduan. Eta uxaldiak zer esan nahi du, animalia handien eiza? Taldeetan egiten den eiza mota bat da uxaldia, basurdeak, oreinak, azeriak, orkatzak eta barra harrapatzeko egiten dena, tartean otsoak ere bai. Otsoak ere bai, Eta hemen Euskal Herrian badago otsorik? Ez, beste toki batzuetan bezain beste, baina hemen ere ikusten dira noizbehinka bai. Desagertu egin ziren Euskal Herrian, baina badirudi itzuli egin direla, bereziki Bizkaira eta Arabara. 2021ko irailaren 22an, Espainiako Kongresuak onartu zuen 129/2011 errege dekretuak dionez, otsoa espezie babestua da eta beraz, ezin da uxaldirik egin. Eta zertarako egin nahi izaten dira uxaldiak?
animalia hoien populazioa kontrolatzeko edo aberei egiten dizkieten kalte askotariko aurre egiteko. Ui, nagore gaikora pilatxua dirudi horrek, Bai, hala da, baina gu, korapiloak askatzen saiatuko gara. Hori da gure lana, ez da? Bai, eta horretarako hain justu, otsoen inguruko erreportajea landu dugu. Ez usatu orduan eta geratu gurekin gaiaz gehiago jakiteko. Euskal Herrian 1950 urtean isildu ziren otsoen duluak. Duela urte gutxi, 21. mendearen hasieran, berriz entzuten hasi ziren. Ez, duela 70 urte bezaino zen, baina edonola ere aditu izan dira eta aditzen dira oraindik ere. Otsoak itzuli baitira Euskal Herrira. Otsoekin batera baina erasoak ere itzuli dira. Izan ere, beste animaliengana gerturatu eta eraso egiten die otsoak. Gehienetan, abereak larri zauritu eta hiltzeraino. Araban eta Bizkaian sartu dira bereziki Espainia aldetik, Kantabriatik, Errioxatik eta Burgostik. Bizkaiko Foru Aldundia kasurako hainbat datu eman ditu agerraldi horien inguruan. Datu horien arabera, iaz, otsoen 38 eraso izan ziren Bizkaian. Eta erasoaldi horietan, 50 animalia baino gehiago hil zituzten otsoek. Egoera hori ikusirik, aurkia eta influentzua dira ekologisten ikuspegia eta beltzainena. Nork bere lekutik desberdin ikusten du afera. Ekologistek batetik, otsoak bioaniztasunean duen eragin erabakigarria gora aipatzen dute. Haien ustez, ezin baita ekosistema funtzionalik egon harraparian diri gabe. Abeltzainen ikuspuntua ordea oso bestelakoa da. Horregatik, bi ikuspuntuak bildu ditugu Kinka podcastean. Inigo Bilbao Euskal Nekazarien Batasuneko kidearena eta Diego Ortuzar ekologistak Martan taldeko kidearena. Egoera larria dela esan dute biek, baina helduleku oso desberdin batetik. Otsorik apenas ez dagoela adierazi du ekologistak Martan taldeko kideak. Gaurko egoera oso larria da, otsoen ikuspuntutik. Euskadin ez dagoela ugalde talderik. Azken ugalde taldea 2006an izan zen, eta Bizkaiko Foru Aldundiak baimena eman zuen taldea txikitzeko. Honetan, Karrantxan, Kuartangot eta Gorbeian, individu bakanak daudela, erakusten dute frogak daude. Baina bakarrik dira hori, ez daude talde ugaltzarik. Euskal Nekazarien Batasuneko kideak aldiz eraso larritasuna nabarmendu du. Hemen gertatzen ari dana otsoarekin da, euren izakera horrela bizialdirezelako, beste autura horrek hartu dituztelako eureke bizial izateko, ez? Baina hiltzen dutenean, hiltzen dituzte 5, 10, 20, 30 animali, eta hori ez da hilketa bat, hori sarraski bat da. Abeltzainen ustez, abeltzaintea estentxiboa desagertzeko arriskuan dago otsoaren ondorioz. Larreetan egiten denan, hori da abeltzaintea estentxiboa. Horregatik, otsoen agerraldia kontrolatzen ez badira, abeltzaintzaren gainbera etor daitekela diote. Gainbera, hain justu ere lehen sektoreak ekonomikoki bere gain hartu ezin duen gastu bat delako. Hala salatu du Euskal Nekazarien Batasuneko kideak. Bizkaian 14 ardi erasuta 280 euro. Hori da, egia. Arazoa ez da hor seguru ona izatea edo ez. Arazoa da, zuk zure aktibidadea aurrera ezin dozula eraman. Arazoa handiagotzen da, are gehiago indenizazioak, eskasak ez, negargarria direna. Osea, 280 euro, 14 ardi,
ardi bat bera bakarrik erostera zoaz, eta 150 euro baino egia kosta zaizu hori genetikoki hobetuta ez baldin badago, orduen hori da guze bat, guk salatzen ari garen guze bat da. Kasu honetan Bilbaorekin bat dator Ortuzar adierazi du prebentzio neurriak hartu behar direla, baina neurriak hartuta ere otsoek abereak hiltzen badituzte, erakunde publiko dagokiela kostu ekonomikoaren ardura. Guk lutzen du abeltzainek izaten ari direna. Garrantzitsua da, azpimarratzea prebentzio neurriak horiek izatea kontua ez dela abeltzainen erori behar. Baizik administrazioa publikoak sartu behar dute dirua horrelako neurriak sartzeko. Eta animaliak azkenean hiltzen badute, izan beharko dute hori. Eusko Jaurlaritzak edo gobernu zentralak edo foru aldundiek ipini beharko dute dirua mai gainean, arazo horiek animaliak hiltzen badute, dirua emateko, neurriak sartu behar dira, bai, eta dirua egon behar da, bai, eta arazoak egoten badira dirua eman beharko diegu, animaliak hilda daudelako, hori bai. Erasoen kalteak aztertutan, otsoak hiltzeko baimena eman izan dute adibidez Bizkaiko eta Arabako foru aldundiek. 2010ean hil zuten Arabako azken otso taldea, eta 2016an Bizkaiko eta Euskal Herriko azkena. 2021ean paradigma hori aldatu egintzen Espainiako Kongresuak 129/2011 errege dekretua onartzean. Geroztik espezie babestua da otsoa, eta ezin da usaldirik eginaren populazioak kontrolatzeko edo erasoak saihesteko. Testu ingurua hori izanik, ikuspuntu desberdina agertu dute berriro bi hizlariek. Otso taldeak babestearen alde agertu da Ortuzar. 2008an Euskal Herrian bazeuden 4 talde, eta izituzten talde guztiak. 4 talde bazeuden, zergatik ezin dugu beste 4 talde eduki. Gure asmoa da, talde kopuru hori eukitzeko, 4 talde. Mendik 10 urte edo, 4 talde horiek Euskal Herrian eukitzeko. Hori izango beharko zen planaren asmoa. Hala, ekologista askoren antzera bizikideza defendatu du. Adibidez, Italian, 30 urte daude bizikidetza horrekin. Eta proposizionari garen neurriak erabilita daude beste leku batzuetan. Zergatik ezin da Euskal Herrian horrelako neurriak mailan jartzen, eta zergatik ezin da bizikidetza hori lortu. Euskal Herritik kanpo ere korapilatsua da egoera. Europan kasurako estatu bakoitzak bere modura egiten die aurre otsoak sortzen dituen liskarrei. Erabat babestua dagoa adibidez Suitzan, Portugalen eta Grezian. Errumanian eta Errusian berriz harrapatu daiteke. Eta Frantzian, Alemanian eta Italian baimena ematen da otsoak hiltzeko, baina animaliak izan dituztenak bakarrik. Hain justu ere Italia jarri du adibide gisa Ortuzarrek. Italian otsoa espezie guztiz babestua da 1971tik. Gaur egun 2008 inguru bizi diran, eta espezie babestua badira ere, gobernuak baimena eman ohi du kalte handiak eragiten dituzten otsoak hiltzeko. Baina baimena lortu aurretik Europako Batasunak finkatutako hainbat neurri bete behar dira. Itxitura bat izatea, abeltzaintzako ustiapen plan bat izatea, eta zaintza txakru bat izatea. Euskal Nekazarien Batasuneko kideak aldiz, zalantzan jarri du otsoak egon eta batez ere espezie babestu izan beharra. Otsoa espezie babestu bat da erabaki politiko bat izan delako. Baina ez daude arrazoi tekniko edo biologikorik espezie hori babestutzat jartzeko. Hau da, gora duan populazio bat da, gero eta zabalera handiago duen animali bat da, eta gainera momentu honetan dauzan baldintzak bere onerako dire. Hau da, gero eta populazio gutxia bizi da landa eremuan, eta horrek lehen izitune aukera batzuk ematen dio. Gaineratu du egoera are gehiago larritu daitekela. Izan ere, iaztikona seikoiztu egin dira otsoek aberei eginiko erasoak. Eta normalean pertsonei eraso egiten ez badiete ere, gerta daitekela ohartarazi du Bilbaok. Gu otsoa usatzen badugu, gu otsoaren atzean baldin bagoaz, animale horrek beldurra izango gaitu. Baina aldiz, gu ez badugun ezer egiten, animale horrek guri beldurra kenduko dozku, eta beldurra kendu ondoren,
guri neurtzen hasiko da. Eta 80 pisuko pertsona baten gana ez da joango, baina 20 kiloko pertsona baten gana joango da. Bera baino gehiago delako. Askotan esan digute hori dala horrelako mito bat eta, baina Espainiar estatuan 70ko hamarkadan bi ume hil zituzten otsoek. Gero, sarraski egon zen otsoen kontra, eta hori ez da egin behar ere, hori guk onartzen dugu, otsoen kontrako sarraskirik ez da egin behar, baina bai egon behar direz neurriak kontrolatzeko eta zeteko edo jartzeko toki batzuk eurek anegoteko, eta gure aktibidadekin eta gure bizitzarekin ere beste toki batzutan egoteko. Beraz, hori ez gertatzeko neurriak eskatu ditu. Gure ustez, hiru metodo dagoz. Bata, profesionalekin estrakzioak ateratzea, hau da, pertsona bat edo amendira eta egoten da 3-4 astetan eta horre bere lanarekin eta kilometro batetara tiro bat botaldio eta ingurumenetik ateratzeko era bada. Gero beste era bada batide bat. Eta horretarako ja 50 pertsona berdegoz. Eta hor, joaten garen 3-4 alditatik behin, beran gana hurbildu algara eta 200 metrotara tiro bat bota eta hil. Eta hirugarren metoda da 300-400 pertsonakin bizirik hartu. Medioambientalistak eta otsoen aldekoek uste baldin badabien 250 pertsona batu dezaketela, gu ados gaude hor hil beharrean bizirik hartzera. Ez teko horrelako arazoik. Gure helburua ez da ezer hiltzea, gure helburua da gure abereak ez babestu da. Otsoen babesleek baina zalantzan jartzen dute hori. Science Alert aldizkariak duela zenbait urte argitaratu zuen ikerketa baten arabera, batez beste urtean 10 pertsona hiltzen dituzte otsoek. Txakurren erasoen ondorioz berriz 35.000 pertsona hiltzen dira urtero amorruaz kutsatuta. Orduan, otsorik hil ezin bada, nola aurre egin kalteei. Bizkaiko Foru Aldundiak aurten hartu duen erabaki bat izan daiteke bide bat. Izan ere, diru laguntza batzuk aurkeztu ditu artzain elektrikoak jartzeko edo mastin txakurrak erosteko. Bide berean, aferari irten bide bat topatzeko kudeaketa plan bat egiten ari da Eusko Jaurlaritza. Bide horiekin kritiko agertu da Bilbao. Horri esaten digute batzutan mastina jartzeko eta horrelako neurriak hartzeko, baina mastinak, txakurroiek ere 3-4 otxor batera joten dibizenean, animalioek hiltzen dituztere. Bitu, sanuriko mutiko batek aurkitu du kompatible izateko bere hartaldea eta otsoa. Joan behar izan zen Gorbeiara 5 hilabeten bizitzera. Bai izan zen kompatible hartaldea otsoarekin, baina bera izitun ikusi bere semeak 6 hilabetetan. Orduan, arazoa da, zer da, momentu honetan zer izan behar da gehiago, otsoa pertsona, zeren pertsona bate ezin badan bere familiarekin bizi otsoa gaitik, abeltzantza estensiboa, otsoarekin kompatible ez dela esan dezakegu, ziurtatzen dugu. Hortu zarraldiz, bide horien alde agertu da. Gure ustez ministerioa lagundu egin behar du ganadori kalterik ez egiteko prebentzio neurriak sartzen. Prebentzio neurriak da kontua, gure ustez. Proposatzen ari garen neurriak paldi daude jarrita beste herri eta beste leku batzuetan. Txakurrak adibidez oso eraginkorrak dira bakiteko. Itzuli dira otsoak, otsoen uluak, pausoak, eta otsoekin batera erasoak eta kalteak. Kalte larriak, lehen sektorean batez ere. Eta airean, ikamikaren erdian, galdera ugari. Non dago oreka? Nork babestuko du nor?
Aholkuen txanda dugu orain, eta horretarako Gorka egia etorri zaigu bisitan, zuei, entzulei, egitekoak jartzera. Kaixo Gorka, ongi etorri. Hau, paneskak. Energia gutxiago kontsumitzeko erronkak jarriko dizkiguzu gaur, ezta? Bai, bueno, zuek ala eskatu dizkiazu eta ni txintxo etxeko lanak eginda ustez bintzat edorre naiz. Susmoa daukat, Gorka, nire kasuan behintzat, etengabe nabilela energia kontsumitzen, tableta ez bada telebista daukat piztuta, bestela ordenagailua, uste dudanean dena itzalita daukadala, ohartzen naiz irratia entzuten nabilela, horren beste kontsumituta, ez da zaila izango eza, gutxitzea kontsumo hori edo bai. Bueno, kontua da badaukagula zer gutxitu, ez da, gero eta teknologikoagoak dian gizarte honetan badaukagula behintzat zertan kontzientzia hartu eta zertan hobetu, zertan gutxitu, bueno, behintzat badaukagu hor etxeko lanik. Ba, lehen erronkarekin hasiko gora orduan, zein da lehen urratsa? Ba, bueno, egin dezakeguna da, nizarakit, adibidez, pizten dugunean heltzea ura irekiten jartzen dugunean, tapagabe jartzen baldin baduzu eta baldin bazodean urari begira ia noiz irekin gote duen, egin dezakezuna da tapa jarri eta borborkasten denean, orduan makarroiak bota heltzera, ezta? Edo nizarakit, igogailua tengabe hartzen baldin baduzu, tarteka bintzat, igo eskailerak, utzi igogailua hartzeari, ez dakit, baldin baduzkazu poltsa hartu igogailu orduan, baldin bazabiltza altzariekin etxez aldatzen, erabili hortarako dago igogailua edo hankausi baldin baduzu, baina egunerokoan zuek bezalako sasoia daukan norbaitek, zertarako behar du igogailua 3. solairuan bizi baldin bada, ezta? Nik esango nuke horiek egin gutxi gora bera esan duzuna igogailuarena igual tarteka ez gu betetzen, baina bestera betetzen ditugula. Beste koska bat gorago egin nahiko bagenu, Nagore eta biok zer egin beharko genuke. Zure energiaren kontsumoa murrizteko lehen kontzientzia puntu hori hartu baldin baduzu, bigarna zalantzari gabe da, estanbaian dauzkazun gailuak itzaltzea. Zer esan nahi du horrek, Gorka, estanbaian edukitzea? Bueno, estanbaian dauzkagu piztu gabe daudenak, baino erabat itzali gabe dauzkagun gauza guztiak. Ordenagailua baldin badaukazu lozorroan, edo esaterako egun telebistak ez daukate benetan itzaltzeko botoilik, ez? Guretzat erosoagoa izan dadin, itzaltzeko aukerarik ez dauzkaten telebistak dauzkagu etxean. Eta kontua da, gure elektrizitate kontsumaren 7% joaten zaigula, aparagailuak erabat itzali gabe dauzkagulako. Orduan, eskatuko dizudana da, aparailu horiek zein diren identifikatzea eta aparailu horiek benetan itzaltzea. Telebistaren kasuan bezala ezin baldin baduzu, egokia izan daiteke hor erregla bat jartzea, entxufe desberdinekin, botoia duna, eta beraz, botoi hori sakatzean, inguruan dauzkazun gailu guztiak itzaliko dituzu. Esaterako wifia. Zertarako behar dugu wifia gauean. Orduan, aparatoak erabiltzen ez ditugunean, gailu guztiak itzaltzea. Ezin baditugu itzali, regleta bat erabilita itzali eta kitxo. Karo, eske, zuk etxean kontsumitzen duzun elektrizitatearen 7% eurotan ez da asko izango, baina Euskal Herri guztian kontsumitzen den elektrizitate guztiaren 7% sortu alizateko behar dion azpiriturak izugarriak dira. Eta bi aldaketa horiek eginda, zein da aditizatera heltzeko azken koska edo? Badaude bizitza momentu batzuk, adibidez bapatean, ozkailua adibidez. Asko kontsumitzen duen eta egun guztian piztuta daukagun gailu bada, ozkailua. Eta beraz, ozkailuan, erosterakoan alegintxo bat geixo egitea zerbait gehiago ordaintzeko eta efizienteagoa den ozkailuak erosteko A+++ proietakoak, ez? Zebitako gailuak erosten alako alegintxo ekonomiko bat egitea aldugun kasutan, gero gainera, urtearen bukaeran, merkeago aterako zaigulako. Baina ez merkeagogatik bakarrik, baizik eta elektrizitate gutxiago konsumituko dugulako, eta horrek atzeti dalkarkien guztiaren gatik, ez da? Aipatu duzun etiketa da A++, ez da? Ondo informatua naiz, etiketak atik gera doaz, eta A etiketa edo izango litzateke etiketa berdea edo deitzen diegun hori, hau da, energetikoki onena dena, ez da? Beraz, hori erosi behar dugu, A++ hori. Bai, saiatu beharko ginateke aldugunen kasutan eta ekonomikoki gaitasuna baldin badaukazu behintzat, dirua zerbaitan gastatu behar baldin baduzu, hortan, adiez, ozkailuaren kasuan nabarmena da, edo alako gailu, nizaraki zutegi bat erosi behar baldin baduzu elektrizitatearekin dabilena, kasu hietan labeak, kasu hietan A++ekoak erostea, horrek
lagunduko dizulako alde batetik zure elektrizitatearen faktura txikiagoa izaten, baina are garrantzitsuagoa dena gure kasuan dala kontsumo jasangarriagoa izaten. Ados, amaitu baino lehen errepasotxo bat egingo dugu. Energia gutxiago kontsumitzeko hartu ditzakegu neurriak dira, batetik astapenetan eltzeari tapa jartzea, igogailua ez hartzea eta abar, behin esperientzia hartuta standby guztiak itzaltzea, eta hirugarrenik aditu izan da A+++ etiketa duten gailuen alde egitea. Hoixe da. Mila esker, Gorka. Eskerrik asko, Gorka. Eskerrik asko zuei, baina ez ahaztu, Egin dezagun egin behar duguna, gure ondorengoek ere, izan dezaten etorkizuna! Hau koneskak! Kaixo berriz ere, Olatz? Kaixo, nagore, adi entzuten egon naiz eta gauza pila bat aipatu dituzue, tartean otsoa espezie babestua dela. Baina badakizu nagore, hartz zuria, panda hartza, elefantea, balea, txinpantzea ere galtzear daudela eta ondorioz babestutako espeziak direla? Bai, horiek eta gehiago, izan ere zoritxarrez, zerrenda oso luzea da, baina argazkiaren ideia bat edo egiteko, gutxi gora bera, 8.300 animalia arraza ezagutzen ditugu. Hoietatik 8% dagoeneko desagertu dira, eta 22 berriz, desagertzeko zorian edo arriskuan daude. Zenbaki potoloak aipatu dituzu, esan duzu animalien 8% desagertu egin dela dagoeneko, eta 22 berriz desagertzeko bidean dela. Hori da, eta gaurko saioko galdera ere bide horretan da. Abai, ea asmatzen dugun? Asmatzen laguntzeko historia apur bat kontatuko dizuet. Baina, horretarako 453 milioi urte egin behar dugu atzera, orduan gertatu baitzen lehen desagertze handia. Hori oso aspaldi da, nagore. Orduan ez ginen gutako inor bizi ere. Nola jakingo dugu ba? Lasai, lehenik azalpena eta gero aukera posibleak. Esan bezala, lehen desagertze handi hori duela 453 milioi urte gertatu zen, eta ordobizia siluriko izenez ezagutzen da. Milaka urte iraun zituen eta glaziazioaren ondorioz gertatu zen. Espezien biziraupenerako oxigeno kantitatea nabarmen murriztu zelako. Hau da, espeziek beharrezkoa zuten oxigenoa gutxitu egin zen glaziazioaren ondorioz, eta orduan espeziak desagertu ziren, ezta? Hori da, espezie asko desagertu egin ziren itsasoko espeziak bereziki, baina badakizu zehazki espezien zein 100 desagertu zen. Espezie asko baziren 100 ziurre altua dela. Eman 3 aukera nagore eta ea asmatzen dugun. Primeran, lehen aukera espezien 178, bigarrena espezien 186, eta hirugarrena espezien 191. Duela 453 milioi urte desagertutako espezien 100. Hori da orduan aste honetako galdera, ezta? Sare sozialetan ere egingo dugu, animatu eta parte hartu ea asmatzen duzuen. Eta galdera eginda bukatzear da saioa ere. Bai, eta gaur ere gauza askoren inguruan aritu gara. Batetik, uxaldia hitza ezagutu dugu, gero otsoen itzuleraren inguruan aritu gara Inigo Bilbao eta Diego Ortuzarrekin, eta bukatzeko energia gutxiago kontsumitzeko erronka jarri digu Gorka Egia kolaboratzaileak. Baina bukatu, kantu batekin bukatuko dugu. Hori da, zein kanta aukeratu duzu nagore? Olatz Salvadorren ahotsari kantua. Ederra nagore, agurtzeko primerakoa. Gogoratu 15 egun barru elkartuko garela berriz hemen, Kinkan, klima eta natura krisiari buruz berriak egiten duen podcastean. Klimaz eta naturaz, inori berorik eman gabe. Eskerrik asko Latz eta eskerrik asko uinez bestaldean zaudeten guztioi ere. Orain, kantu bat naturari. Gaur martxoak 18 eta portuak 2 barku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez da
eskor guztia posible dela, bestik duzu estarrian itzazoaren zabela, iraganeko